Bigarren urtez Euskal Autonomia Erkidegoan deialdia egin dute ikastetxe publikoak marko hirueledunaren proiektuetan sartzen saiatzeko. Kontseiluak ildo honetan egiten duen irakurketaren berri eman du Paul Bilbao idazkari nagusiak. Kontseilua ikasle euskaldun eleaniztunak sortzeko proposamenera iristeko lehenik eta behin elebiko ikastereduen azterketaren barruan ekarpena egin izan zuen, ez? Eta horri begira hainbat azterketa burutu zuen, azterketa soziolinguistikoa, azterketa psikolinguistikoa, juridiko administratiboa eta azterketa operatiboa. Finean, azterketa horiek emandako edo azterketa horien ondorioz sortutako emaitzek nolabait bidea argitu ziguten eta erakutsi ziguten benetan nahitaezkoa zela ikasle euskaldun eleaniztunak sortuko zituen eredu bat bultzatzea. Kontseiluak argi azaldu du derrigorrezko hezkuntza amaitutakoan ikasleek euskaldun eleaniztunak izan behar dutela eta horren harira proposamen zehatza aurkeztu zuen 2008an. Azken finean, kontseiluaren proposamenaren helburua edo ikasle euskaldun eleaniztunak sortzea da. Eta jakin dakigu hori ez dela dekretu baten ondorioz lortuko edo gure ustez, eta gure proposamenare horrela jasotzen da, nahitaezkoa da egiturazko aldaketak ematen. Nahitaezkoa da legerian bertan aldaketak ematea gure helburua lortuko duen eredua abian jarriko badugu. Proposamena kontseiluan hezkuntzaren eremua osatzen duten bazkideek jorratu zuten eta horien guztien eskarmentua hartu zen kontuan. Hain zuzen ere, Euskal Herriko ikastolak, sortzen ikasbatuaz, EIGE, Kristau eskolak eta ikasi. Hortaz, kontseiluaren iritziz, esperimentazioak alde batera utzi beharko genituzke, ezta? Gu badakigu zein den ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen dituen eredua edo ikasle horiek sortzetik hurbilen dagoen eredua. Azken finean hori D eredua da. Etxetik euskara dakartenentzat mantentze eredua eta etxetik euskara ez dakartenentzat murgiltze eredua litzateken, ezta? Horrexegatik kontseilua bere proposamena adostu zuenean edo proposamena jorratu zuenean D eredua izan zuen abia puntu. Azken finean, kontseilua osatzen duten hezkuntzako bazkideek eskarmentu handia daukate, beraiek urtetan abian jarri izan dituzte euskaldun eleaniztunak sortzeko hainbat proiektu, eta alde horretatik, guk egin genuen izan zen, eredu hori oinarritzat hartu, horre gure bazkideek berretsi nahiko nuke, hor dakago Euskal Herriko ikastolak, hor badakago EIGE, sortzen ikasbatuaz, Kristau eskolak eta ikasi. Eta azken finean, gaur egun indarrean zegoen eredu hori hobetzeko proposamenak egin genituen gure ekarpenaren bidez. Bai aurre hezkuntzan, zer hobetu behar zan, bai lehen hezkuntzan, zer hobetu aldatu behar zan, eta bai derrigorrezko bigarren hezkuntzan ere. Azken urteotan, hainbat ikastetxetan garatu dira ikasle euskaldun eleaniztunak sortzeko proiektuak eta horietan guztietan oinarrituz egin zuen kontseiluak bere proposamena. Eta hoie guztiak jasotzen ditu kontseiluaren proposamenak, eta gure ustez horietan guztietan jarri behar ditugu indarrak. Azken finean, gogoratu behar dugu ISEI erakundeak ebaluazioa egin zuela, ikasleen euskara gaitasunaren karira, legia hizkuntza gaitasunak ebaluatu zituen, eta akaso horko ondorioek eragin zuten besteak beste ereduen inguruko hausnarketa sustatzea, ezta? Ondorio egietan askigarria agertzen zen, ereduak ez zuela ikasle bat berare euskalduntzen, alegia hizkuntza gaitasun egokia ez zuela ikasle batek ere lortzen, bereduan erenak lortzen zuen eta ereduan bi erenak, ez? Horrek askigarri erakutsi zigun zein izan behar zuen oinarriak, alegia ereduak izan behar zuela oinarria, baina noski bi eren horietatik 3 erenetara iristeko, hor ere nolabait zuzenketak egin beharko zirela, eta kontseiluak testuinguru horretan jarri nahi izan zuen mahai gainean bere proposamena. Egia da, ordutik urteak igaro direla, eta egia ere bada, ez dela oraindik erabaki irmorik hartu ikasle euskaldun eleaniztunak sortuko dituen
eredu bat abian jartzeko. Gure ustez, ez lehengo gobernuak, ez oraingoak, oraindik ez dute erabaki irmo hori hartu, ezta? Lehen esan dugun moduan, honek juridikoki egiturazko aldaketa beharko luke, gure ustez lege berri bat beharko litzateke proposamena ikastetxe guztietan zabaldu ahal izateko, eta gure ustez kontu ez da orain eztabaidatzea behar zenbat ordu hizkuntza batean, zenbat ordu bestean, ze portzentajetan, eta lehen esan bezala, kontseiluak aurkeztu zuen proposamenak azken finean badu oinarri sendoa, badu gaur egun ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen dituzten ikastetxeen sostengua, edo gutxienez horien proiektuetan oinarrituta dago, eta berriro ere, asumatu nahiko nuke, Euskarateko ikastolak, EIGE, sortzen ikasbatuaz, kristau eskolak eta ikasi daude gure proposamenaren atzean, eta behin eskarmentua dago proposamenaren atzean, eta azken finean, hizkuntza baten berreskurapen prozesuan, belaunaldi berriak euskalduntzean aita eskoa dalako. Alegia, gure hizkuntzaren berreskurapen prozesua benetan bizkortzeko, zutabe sendo bat behar dugu, belaunaldi berri euskaldunak behar ditugu, eta zergatik ez, guk ere hori aldarrikatzen dugu, ezta? Ikasle euskaldun eleaniztunak nahi ditugula.